Kaixo, Arantzazu López de la Serna naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Modulo honetan, gailu mugikorren erabilpena landuko dugu. Bueno, hasteko, gustatuko litzaidake aipatzea, zeintzuk dira gailu mugikorren erabilpenaren hobekuntzak, ezta? Alde batetik, irakasleekin elkarri eragitzen da, klaseko lan giroa hobetu egiten da, ikasleen motibazioa tableten edo mugikorren erabilpenarekin altuago izaten da, gelako metodologia aldatu egin behar da, horrekin batera berrikuntza bultzatzen da, gaur egun hezkuntza mailan berrikuntza erabat beharrezkoa da, ikasleen arreta berenganatu egiten da, berrikuntza pedagogikoarekin, neurri batean tresna berriak erabiltzen dira eta gelan, neurri batean ikasleen burujabetza eta kreatibitate maila handituz doa, eta bukatzeko esan dezakegu oso lagungarria dela inklusioa bultzatzeko gure geletan. Gustatuko litzaidake aipatzea, aipatuko ditugu proiektu berritzaile batzuk. Lehenbiziko proiektu honetan inklusioa bultzatzen da. Proiektuaren izenburua da Integrado EFC proiektua. Printzipioz, proiektu honekin sortu da komunikaziorako tresna bat, aplikazio baten bitartez. Kasu honetan, zuzenduta dago entzumen arazoak duten umeentzako. Aplikazio honekin eduki kurrikularrak erraztu egiten dira eta bultzatzen dena da interakzioa ikasle eta irakasleen artean. Aipatzekoa da beste proiektu hau, M-Learning egindako proiektua da, eta bere izena El Sonido que Habito da. Proiektu honekin, printzipioz proiektu multidisciplinarra da, edozein motatako irakasleari zuzenduta dago, eta posiblea da proiektu honen aplikazioa edozein irakasgaietan. Proiektua Leoneko zentro batean sortu zen eta momentuz martxan dago. Lehenbiziko proiektua 2012 urtean egin zuten eta urtero planteatzen dira idei berriak eta ondino mantentzen da martxan komentatutako proiektua. Nola sortu zen? Printzipioz, irakasle batzuk zeuden prestatzen eta ikasten Google, Apples eta Herramientas 2.0 inguruko kurtso bat, eta hortik, euren partetik sortu zen lantalde bat eta hasi ziren proiektu honekin martxan. Bukatzeko gustatuko litzaidake aipatzea Dedos, tabletas digitales en el aula proiektua komentatzea. Printzipioz, proiektu honekin, bultzatzen dena da tableten erabilpena hezkuntza mailan bultzatu, idei berriak sortu nahi dituzte tableten erabilpenarekin, eta tableten erabilpena nahastu egiten da beste materialekin, inklusioa bultzatu nahi da, aukera pedagogiko berriak bultzatu nahi dira proiektu honekin, eta eduki berriak sortzen dira. Proiektua Miguel Delibes zentroa eginda dago, eta Educación Perfecta Corselas saria irabazi zuten. Eskerrik asko, muchas gracias.